badakizu nor naizen? Galdetu zidan emakume batek eskuekin masailetatik heltzen zidala. Herriko jatetxe batean geuden eta ni komunera nindoan. Aurtengo udaberrian, 2008 urtean. Barra paretik igaro nintzenean heldu zidan emakumeak. Urtzuak zituen begiak, bizi-biziak. Ni naiz Antigua Piperra, ni naiz Mielen Andrea, kontatu zidan zure amak nirekin egon naiz duzula libururako kontuak biltzeko. Zeun, aita eta nire gizona rokalera joaten lehenetakoak izan ziren. Nahi duzunean, etorri etxera eta egingo dugu berba. Eskuetatik heltzen zidan oraindik. Antigua zuen izena, gure amak bezala. Ni naiz Mielen Andrea, esan eta joan egin zen. Ni naiz Mielen Andrea, birritan. Unkitu egin ninduen zeinen arro esaten zuen emakumeak alargun, ark noren emaztea izan zen. Naiz eta urte asko igaro, senarra hil zenetik berak harrotasunez aipatzen zuen. Artean bere emaztea zen. Miel Gaiastegi toki argia, barruko makinaria izan zen luzaroan. Gure aita, lemazaina zenez, behin baino gehiagotan aholkua eskatzen zion Mieli. Zein bide hartuko zuten, non botako zuten sarea. Lemazainaren eta makinariaren arteko harremana estua izaten da ontzian. Hala behar du izan. Garai batean arotzak izaten ziren ontzietan.